Etapa ona burutu duzu gaurkoan Soudupeko bigarren etapa hau. Etapa nahiko eroa, klasiko modura joan dena, eta azkenean lehenengo euskaldunaren maiota bereganatu duzu, eta hortaz gain, erakutsi duzu goraka indartu zabiltzala. Nola junda una? Printzipioan mendietan joan naiz MMR batekin, eta azkenean 10 kilometro falta direnean, frantseseak hartu dituzte, eta azkenean sprintean bigarrena egon naiz. Dagoeneko erakutsi duzu indartzu zaudela? Bai, gaur oso indartsua joan naiz. Eta hemendik aurrera ze planteamendu egiten du taldeak? Ez dakit, etapa joan, eta igual krononean diferentzia egon behar dira. Azkeneko egunean ere diferentziak egongo dira, etapa gogorra da, hainbat mendaterekin, hor den erabakiko da. Bai, hori esan da. Zorionak. Eskerrik asko.